kaixo txoriene! Eskerrik asko, Patri. Astelenakin atorra, astelenakin ator. Eta espada, aurreratzen hasi naiz lanaz, bestela ez dakit bukatuko dudan. Egia esan, pauso desente euskat, eta aurreratzen nahi. Osagaiak besta usasko, ez? Ja, baina berezia da. Ingo ditu otarrainskak ajo blankoarekin eta arrautzarekin. Orduan... Ajo blankoa beti ez da txurixa, barakatza? Bai, baina, bueno, hor beraldeko errezeta, ni baino gote ezagutuko duzuzuk. Hau Granadakoa ez da? Ai, broma san. Bustakit Granadakoa da nola, bereziki Andaluziakoa bada, eta holako sopa txuri bat, baratxurixakin itzen dana. Orduan, hotza, baina zein biozu? Osea, otarrainxak ikuste dutzu be, bai? Zuritzen, abela. Dana, prozedura esplikoko zut. Bale, bueno, nola ingo dugun gure errezeta. Lehen bizi, otarrainskak zuritu eta bere azalak eta burua irakiten jarriko ditut 10 minutuz. Gero, ajo blanko egiteko, galdarrestatuko ditugu gure almendrak, eta ero irabiagailuaren ontzian jarriko ditugu almendrak, urrotza, baratxuria, oliba olioa, ogi lehorra eta ajo blankoa eginda. Eta alde batetik salteatuko ditugu baratxuri freskoak, ganpa gorputzak baratxuri atalarekin, horri botako diogu lehen gordetako ura, eta gero, sartai berdinean sartuko ditugu ganbak, baratxuri fresko salteatuak, eta gero aurkeztuko ditugu arrautzak galdarrestatu batekin. Hor uste dut amaitu dudala, baina bueno, seguru pausuren bat edutzi dudala, eta bestela... Bueno, baina bestela, segitxu txorine ikusten daulen, ez tozu pausuri galduko, ze hor egongo zari, adi egoteko da, zuek adi mantentzeko. Eta ITB nahieran behiratu alduzu, gero aurkitu errezeta, eta behiratu, eta osagaiak agertzen direnean, apuntatu erren papelakin da boligrafoarekin, argazkia da, txak. Horretako, gaur egun dena daukazuelako teknologia gora. Teknologia, nik uste duk hieno badaukazuela. Hor jaztu lehen esatezan, bai, helduek ez daukate, oin dena daukate. Nire ama WhatsAppea ez bialtzen diguz, egunero ez da gizien bakauza. Nire ama Juanidak mobilan ez dauko kamararik ikuste dute daukala, horre botoia handixa daukala batetik beratzira, hor aukiko itxu 263 SMS zabaldu barik, eta, bueno, holako mobil bat aukiko da, beraz, argazkirik ez, amama, baina zu gurosune erraztea, idatzi niri, e-mail bat, eta... Patri, baina zure amama seguro gogoratzen dela, bere lagunen 10 telefonona buruz. Ez dakit nire amamak 10 lagun daukan bizirik, klaro, gehieta bai urtekin. Bueno, berdin da, baina nahi dut esan, 10 pertsonen ero buruz dakizkila. Eta gaur egun, legunean, batekin hitz egiten, telefonoa galdu egin zuela ez da izer, da alabai ezin ditu, ezin zion ditu, esateko, ondo zegoela, baina telefonoa lakutu ziotela. Eta, nik dakizkito bertan, telefonoak, mugikorranak, 6 telefonoero gutxinez badakizkit, eta gero, lehengo etxeetako telefonoak, kuadriakoenak, nik pila badakizkit bai. Eta ez dakit, jarraitzen duten izaten telefono hori, baina umaten tentazio daukat hartu da. Behatzi lau iruz espi, bai. Gure motza bazien, behatzi lau bakarrik. Nire amana, nire itxana, amamana, telefonoz, bai. Bueno, nik badakizkit, xe baino gehiago. Bueno, kontua da. Jendeak ez dakizkila. Jendeak nahi daula jakin ajo blankua zedan. Eta ajo blankua, bueno, holan, pasatzen badu euskerara, izango zen, berakatz zuri sopa. Hau, jatorri xan musulmanek Iberiar penintxulara etorri zinean, ekarri zauen errezeta bat zan, esaten dala gazpatxuan aitxona edo, gazpatxuan amona, azkenean, Europarrok tomatia hartu gaben, Amerikarrak Ameriketara joen zinien da, altik ekarri zabenean, orduan gazpatxua berandu hau etorri zan. Ausarra da. Eta ausarra zan. Berez itxen da bakarrik, berakatza, ogisa eta almendrekin. Hori da, originala. Baina zigorre bai sartu otza hor gambak, sartu otza bai arrautza... Ez, itxon. Berez, hau kontatuko zut. Hau izango zan, naskia betiko revuelto otarrinska eta baratxuriena. Bai, tipo afaltzeko eta bain txendana. Revueltua, betikoa naskia. Hau izango zan, versio modernoa. Hau da, baratxuria jungo da, freskoan eta ajo blanko moduan, gero arrautzak, egin behar nituen temperatura basuan, baina karo, temperatura basuan niteko gailua mundu guztiak etxean ez daukanez, ingo ditu dana da, galdarrestatuta, eta, segio dara man, jazta, hor da, eta arrautzak eta hori, eta gambak, ingo ditu dana da hori, lehenengo, gorputzak hor utziko ditut, eta hemen, bere azalekin olako salda fumet antzeko bat, arrai salda potente bat ingo, itxaski salda potente bat. Oso ondo. Orduan, ajo blankoa ingo dut bakarra, nik ospina, ogia, baratxuria, almendrak,
Baina bestela, ajo blankoa ingut. Bai, tradizionala, horre, zu, joaten zarenean Andaluziako tabernan batera eta ajo blankoa zerbitzatuko zue olako plater sakon batien edo edalontzi batzutan, olako sopa txuri bat, lodixa, eta normalen hor jartzen da, ez? Meloia purtxo bat, edo jartzen da bebai mahatz batzuk, urdai espiko zatitxo batzuk bebai jarte dutzien normailean. Bueno, neko betu indut, orduan. Zuk orduan gambak eta... Ezberdina. Bai. Bueno, esan dako, hemen daude azalak, eta buruak. Eta urakin estali, eta horrek 10 minutuan ero hor egosten egon gut. Oin, ajo blanko egiten jungo, naiz. Hortarako, bueno, hemen dauzkat, hau dira, ez daude txigortuak ez dira, almendrak freskuan. Orduan, hau egin behar dituguna da, galdarrezatu egiten dira. Klap. Pero hori da, azala hobeto kentzeko, ez? Azala kentzeko, bai. 30 segundukin ero nahikoa da, holako golpe, 30 minutu bat bitartean. Iragazingo ditugu, eta erokusiko zuen zerrez, utzi pixkat oztutzen noski, eta erokusiko zuen zerrez zuritzen dien hauek. Hemen dik, bai, esku esartu eta dora zizeke zuritzen. Hori, gure kuadrian bada bezaera hori, ez dau... Potruik. Bai, holako zuz, ez dau hankaborlai. Bai. Potrua ezin da esan, Bueno, arrautzak, aipatu arrautzak esan, gaur arrautzak emarrikion. Sukaldaritza programaten gabizen ontan, ez da arrautzak. Ez da arrautzak. Orduan, honek, ja, iragazki bat hartuko dut, eta iragazten. Extremaduran bebai, itxen da, hau ajo blankuan lengusua da, nolako sopa bat almendrekin eta han loditzeko botatzen dutzi esnia eta arrautza. Esnia botatzen dutzi, Bai, esnia eta arrautza lan apurtxo bat nik pentsa da loditzeko eta arrautz gorringua. Zuk egingo zu, tradizionala. Bai. Hau da, ogixa, ospina, almendrak... Bai, baina ospina, zerez ospina erabiliko dut, Zerez ospina horrek eman gotza Andaluziako ikutua. Bilo, patre, kusi. Zuzen nahi xadozu, abeitu. Oso arrez. Inolan, eta zeituan azalak entzen dira. Segitxuen. Justo, baina zapaldo lan, izango bazan azeitunak horrek holan... Zepero da, usta. Txak. Bueno, apurtxo bat bikuntxu hau dau, igual, gero... Galdarrazatu edagulako, baina... Baina birrintzeko hobe igual, ez? Bai, horrek jenteak hidratatu egiten ditu pixkaturetan jartzen ditu. Bueno, nik hauek zuritzen noa, hor batzuk zurituta euskadia dagoeneko, baina hauek behar ditut, 600 gramo behar ditut, eta bien bitartean, kontare jarrituko du. Bai, xerez ospinakin azkenian, ez? Bai. Guk dako xerez ospina Andaluziatik etortzen dana, da 2018an, emozortzien sari bat munduko ospinik onena. Da, International Taste and Quality Prizes. Eta zerez orokorrean, ero zerez ospineko... Ez, zerez ospina orokorrean. Egongo zien jolaz den hori zagar ospina, xerez ospina, egongo zien hori batzuk. Torza nengo da, urtero bati eman gotzi, ez, karo, bestela, urtean zerez ospina... Hori gure gidoilari xai, kuriosua, ez, eixa marka bati ematea, ez dakit nungo zerez ospina da, munduko onena ero, ez, irazi dula, baina ja, oza, juhu! Ui? Ekipo kontuz begiekin, ze hemen almendrak rebelde torri di, eta egan urte da bilo, Joneri buruen. Hau da, programa serio batean lan itxe gauza erran, honek ospinak eta etortzen die likido eta, azido eta alkohol desberdinen hartziduratik, ez? Bai. Azkenean, hori hemen Euskal Herrian sagarran aukidu betidanik edo ardauan abe bai, asko. Bai, zurixa, baltza, ardauakin, esaten dugu. Bai. Sagarduana, egia da, arrainakin da egiten dien errezeta pila baten, eta, sagarduana eskaintzen da. Ni oso, modena zaldia bana eiz. Bai. Baina, modenak baduka bere historia eta kontatuko dizuez, baina horrekin ia kapitulua behar du, modena bakarrik. Nego nintzen holako, modenan egon nintzenean, eta Bolonia eta modenara inagoen holako bidaitxo bat, eta han egon nintzen familia baten ospin faktorian. Bai, eta ikusi... Bai, eta nik usin hauen horrek... Zeina, kupelak? Kupel txikitsuek eukitzen zabien, eta jo, pentsagaten, benetan ikusgarri xasela. Bai, eta berez ez da ospin bat, ez, modena. Usteot, ez da, uzia zute iratxo bat. Ba, ez dakit ospina da. Historia polita dauka modenak, eta nik usteot, kapitulo oso bat imar duguna, arzeta Patrik, horatu, oin modena sartu behar dugula.
Oso ondo. Errezeta baten. Gurozu esan ez kontatzeko da gordetzeko informazioa. Gordingo dugu informazioa, ondo ikasiko dugu, hanka esartzeko. Zelan dakixen zigorrek, hau, ari xarra batzen, gero jendia arrabatzeko urrengo saio baterako. Bueno, kasunetan, Xerez. Gaur Xerez. Eta modenak azkenian, bueno, esaute gozo puntua dugu. Xerez bada, ja, ospina. Bai, bada. Eta, bueno, ospina guk normalien, hori ez, sopak itxeko, entzalada kontzeko eta horretarako erabiltzen dugu, baina, bueno, dauzka beste erabilpen batzuk, bai. Sendagarri bezala. Sendagai moduan, kontserban, garai batean, zenba gauza, ez, ospinetako barazkiak hori, sendagarri bezala eta digestiorako esaten daue, ona dala. Bai. Nik ez dakit olan txupito bat hartuko nahuen... Ospinana? Ospinana. Ze, digestiorako? Ona bada. Ez dakit, nik limontxelua nahi xaudot. Baina... Ni eraz oso patxar salia. Ospin txupito bat? A ver, Patri, dago jendea ospina eta ospina. Osa, nahi du esan, ni lagun bat izan nuen, ensalada ontzen zuenean ospinarekin, baina espanak larrosak eratzen ziren, horrein beste ospin zeukalako. Zure laguna, Denis Ugalde ditzen da? Ez, no, izaten izena. Zer bakitze ditxo sopak. Ensalada ontzen dauenean, horako sopa bat egoten da hor sakonean. Baina zer da, baina asko ospina ero olioa 50-50. Ez, ospina pila bat. Ospin pila bat, bai, berai gustatzen gako, baina ospinetako gauza gustatzen gako lako, honek... Ja, hone barazkia, gero dan alako. Bai, hone tipuletak horrek eta olako gauza gustatzen gako lako. Ba, bueno, ez horrei, sendagarri bezala, erabiltzen dabe bai, hau, desinfektatzaile bezala, eta garbi bezala. Pertsona batzuk, olako likido bat erosi biharrian dendan eta itxen dauena da, ospinakin garbitxu. Olako kristalak eta olako gauzak. Gu lasterraziko gara, gure umia hilean botatzen, sorrien dako. Somorruen dako eta... Sorrien dako, klasiko handi bat, beti erabil izan da. Ni txigitan bainatu ninduten, ospinetan. Sasi artera, daukagu galbarrenen. Ez, mutia daukotzu hiru. Hiru mutil dan eskabat. Muti ulia holan rapau. Bai, baina ez da euren amaia ezaiek edo estatzen rapauta. Ez omen daude baina batera eramango nuke. Ni ere, udan, nik rapatu itxendo burua, erabat, udan. Bueno, ni txikitan hor galbarreneko esaten izuna, piztinetan egon ginen, da hori da baserri artekoan dauzkaun piztina. Eta inguruan, bueno, zer da, basoa. Eta zigorran jolazten baino jantzian, sasi artera jauzi zen. Baina sasi artean, asun artien, parkatu, asunakin. Koitxaua. Asunak dana gorri. Eta ospinakin amantzotzuen? Ospinakin, pistola saitua. Eta lehundu zotzun nola ensakotzun mine edo? Bai, kendu itxotzu, lasaitu darra, gero ez aizu inor urbiltzen, eta, bueno. Hori, usainagatik itxen da, deigarrixa da, ospinak badauka bere... usain, nola... Gorputza dauka, bai. Bere zixa, eta jende askok erabiltze hau, beste usain batzuk desagertarazteko. Hau da, zuk etxian adibidez, aukitzen bozu olako usain bat, ez dakitolako, igual kojin baten, edo trapo... Garbitzeko. Bai, trapo baten, edo... Kotxiak eta garbitzeko eta erabiltzen da, olako horri... Deigarri xa da, ze usaina ba ez da, lore usaina. Ja, baina jani jendo azidoa daukat, azidoak horrek azkenean dana jaten du. Hori da. Bueno, zertako erabiltzen duzu zuek ospina bidali e-mail bat txorien abildua eitb.eusera eta konta iguzu, igual kontatzen eskolako misterion bat edo zuk erabiltzen duzu lan gauza Ni jatetxe baten, nik bello arraina labean erreta bakizuek erospin pixka gainetik botata, eta etorri zeitzaidan, tipo bat, arabiar bat, esaten arraia kalida etxarreko asala. Zezauek sokan... Ospina botaniolako. Ospin puntu hori. Bai, eta hemen ohitura da, holan prestatzea eta zen, eske gure, bera, sukaldari omen zan, eta beraien herrian, sukaldari batek, arrainai ospina bota badio, da zerbait izkutatzeko daukalako, eta arrain hori ez da olako euneko santu. Eta ez, hemen holan prestatzen da, prestadera bat da hemen oso ohikoa dana, eta horrela prestatzen du. Eta bera, eta erakutzi nion, berdela zan gaina guatzen, eta berdela fresko-freskuan erakutzi nion, da beira, ze berdela, beira ze begi dauzkan, ez? Hau dago, freskua ez, urrengua, ia saltoka hemen. Eta ikusi zuen, bale, ez da izerta. Botazidan. Bale, behitu, guk hemen gure otarrainzka salda ero, hemen doa murrizten pixkat, eta ero irazingo du. Baina, hasiko gara gure... aho balankoarekin. Hau batzuk beratzen usten dute, nik hemen sartuko diot ogi zatiak hemen, eta urrotza botako dio. Urrotza hor gutxoa neurtuta daukat, isotzakin daukat, otzotza izateko. Baratxuriatarak, gure almendra zuritu hauek, eta ero ingo duna
ospina ere bai, dana birrintzea jungo gara. Ez padukazu olako gailu bat, betiko eskuko irabila gailuarekin ere berdin nintzen da, Da esango zauen igual, ez? Hor kamaratzien dauzen gure ikusentzuliek. Jo, esan daue sendagarri bezala, garbigarri bezala, esan daue uliendako, sorrixendako, uliendako dizdira bebai esaten da ematen dela. Baina ez da bezan, olako erabilera nagusia dela kontserbatzaile bezala, ez? Gaur egun ezagutza ditugun kontserbatzaileen artean, badauz, olixua eta ospinetan ontzen dana oso ikua da, azkenean ospinek itxen dauena da, horrek danak jan, ez? Azidu horrek hil eta mikroorganismoen bizitzan ugalpena, hori, moteldu edo... Ospinetan ez daude gustora. Hori da. Kontua da, lortu behar duguna da, olako zerbait erabiltzen, azkenean konserba guztiak hori den, gatzetan, gatzak urak entzen du, gero ez daude gustora, ospinetan, piperbeltzian, piperrautzian, hori da, hor bizidien edo gure jakitan izaten diren mikroorganismo guztiak gustora ez izatea eta, ekitea beraiek gaztea. Oin hemen eskandalua hasiko gara. Oliba olio virgina, jungo gara botatzen. Eskatzen dotzuna? Eskatzen, eta, pixkat, egia da, Patri, sopa bat baino pixkat lodixia utziko dudala, Ez dut utziko hani usten duten bezain fina, Eta, geratuko da, popolote, zaten dela. Oso ondo. Ur pixak gehiago behar duenek. Hau, eutxiko txut, Basi joan da. Basi joan, bai. Ilardean, gatzen botatzen dira da mitxartean. Zatapa. Hotxu, zarako nasketa... Kuriosua. Jute mazate, beralde hortara benetan, ondo sartzen da. Hemen hau, prestatu zidun, ajo blankoat, rei esperadoz egin zigun. Bitu. Bera torrezan txorienen, da berak egin zuen, da berantzako jaki ara juten danean beti nahi eta nahi ez jan behar duen zerbait zala. Ajo blankoa? Bai. Gisa da, igual gazpatxuak eta salmorejuak eta horrek eskuragarri dauzela gaur egun, supermerkatutan da askotetan bebai saltze itxuste, holan... plastikozko eta kristalesko botillatan, ez? Baina, ajo blankoa igual ez da hain ezaguna. Zaporia badauka... Baina, ez dakit, nik jentia izan... Zergatia ez dakit. Egia da, gazpatxua saltzen dute potootan da holan, ez? Gazpatxua bai. Freskua, gaina gara... Baina, ajo blankoa ez? Bai, erdi konserva... Ez dakit zatik. Ez dakit, igual oituriagatik eta. Ez dakit. Hau kontua da, probatu, ze benetan guzua geratzen da. Gaztez da, zen moduz da behiratuko dut, lodiera ere bai. Sondo. Mota, kontserbatzeko ze beste holan forma ezagutzen duzu zigor? Gatzetan, ketuak, lehorra, oliotan, isostia. Azkenean, ospinak itxen dauen moruan, horrek xomorruak eta mikroorganismoak horren ugalketa moteltzia, hotzak bebai berdina itxen dago. Baku zer da nuena konserbarako gai? Beakatxa! Que majo. A ver. Gatz pixka falta zaio honi. Baina bestela, boa. Hau gero, bikotia imusu imoteko ez da balixo? Ur pixka botako dio, finu ingo du pixka gehiago. Baina bestela... Bueno, bixi da, baina ez dauka berakatzelan asko bez. Ospina nabaritzen da. Hau berez, hau baino finagoa jungo zanango ajo blanko bat. Baina esan dako, nik ero oinarrian nahi dudan ez hau jarri, horrela, loditxo utziko du. Vale, hau, listo. Ajo blankoa, geroko prest. Orain, iragaziko du gure saldatxo hau. Ezken saldatxo horrek dauka otoraizkan zapore dana. Dana. Hau da, holako pastilla txup-txup horietako bat, holako bat, baina ondo konzentratuta. Eta hain jungoa sartei bat hartu, eta izango da, ingo ditut, baratxuria txikitu, eta lehenengo salteatuko ditut, baratxuri freskoak, hauek salteatuko ditut, kanpora, gero baratxuriarekin, gure otarrizka zatiak, papak salteatu, eta gero, behin salteatuta duene, baina gordinik, erdi gordinik, honekin bukatuko ditut. Arraiz salda honekin, orduan geratuko zaizki olako otarrainzka salteatu erregozi batzuk, olako gixatu antzeko bat, baina bere... Eta gero, arrautzak galdarreztatuta, hau baina... Eta gero, arrautzak galdarreztatuta, jarri behar dudala, ura,
Bai, hau, lehen esan dutzugun ajo blanku hau, zerbitzatzen da, hau, hori ja sopia egongo zan beteta, orduan olako ontzi baten, eta hori maatzekin gainean, edo udaria bai ikusi dut jartze dut zela. Bai, frutakin, horan fresku hau apurat izeteko, eta olako almendrak xaflatan, olixua, da olako... Baina behitun, betegarri hau gehiago guztetan gaten. Bueno, takit, aukeran, frutak ere ondo etorreko die fresko hau, ez gehiago holan sasoikoa, ez? Baina, bueno, hau beste, azkenean nire ideia esan hori, gehi emate itea, nola, hartu horrelako arrautza naski hori, gambana izaten da, gamba eta baratxuri naskia, eta eitea, bueno, moderno eran, baina, bueno, orduan sortzen dut, baratxuri fresko hauek. Bueno, lortu dozu. Lehen esan dugu kontserbatzeko beste modu bat. Utxian, kontserba horreke, gero hori deshidratatzea, ez? Azkenean, sumaialdien eta olagarrua itxendan bezala, animalixai ura dana kendu eta horrek gero geixau iraten dau. Eta kontserbagarri kimikoak bai badauz. Baina, bueno, nik irakurri... famatu horiek. Famatu horrek da. Gero, horako pote baten erosten dosunien, osagaiak eta behitzen dosunien atzien, horrek jarten dauenak, 408, 649 da. Eta zuen esatezu, Horrek danak. Jarretxo. Horrek, horako latatan etorten badia aluminioskoak edo jalatazkoak, horrek zabaltzen dosunean, sartu bitxuzu berriz kristalesko poto baten. Osa, espaduzu erabiltzen barruko dena eta gordena idoz egun batetik bestera, beste poto batera pasa behar da, taper baten, kristaleskoa. Kristaleskoa edo plastikoskoa, ze horrek bezala kalte itxen dau. Da, oskailuan gordetzea be, ez da ona. Hori, bere aluminiozko edo jalatazko poto horretan. Bueno, nik onartzen dut, horreduan, orain arte gaizki egiten izan dudala. Nik be bai. Zenik egia da, zerbait olako, iraikitzen duzu, zainzuri lata bat. Bai, hori da. Bi hiru geratzen dira, eta hartu, bai jartzen didana beti, gero filmarekin, oro sukaldeko plastikoarekin tapatzen ditut, gainetik, eta oskaiura doaz. Egia da, bi hiru egun asko jota horre janiten ditu dela. Bi hiru aste aukitzen baitzuzu, bai, igual bai, ez? Hori da, baina bestela. Baina bestela. Bai, ez dakit, nik egisa da normalian beti erostu dela kristalesko potuak. Hori da, asko, lehenko joan nintzen, olako enpresa baterak, bezi kontzerbak eta itxeitxuna, eta esan zabien Frantzian, badaukiela, oitxura asko, itxia olako aluminiozko eta potiak. Ilarretarako, eta eurak bebai tomatiendako, piperrentzako, darantzako. Eta gero, hemen dagoela gehiago oitxuria kristaleskoa, eta aluminiozkoa edo jalatazkoa, pentsatzen dugu dela, igual kalitate gutxi aukua. Hombre, tomate basoi ez erosten, eta tomate ona izango da, hori zu dako zu oitxuria. Bai, egaluziakin batez, nik egaluze konserbak eta, egia da, una erosten duzenean, beti juteza kristaleskoa, eta potua ikusiten dituzula, pusketak handaudela, undiak, ederrak, eta ez da izan. Eta ez da uzeta, baina hori da, guk daukogun, kontsumo oituro bat, hori, ardauakin bebai, joten zagerean upategitara eta esaten dotzu, geixa igual, inbiko zan, hori tapoia roskaskua, edo plastikosko kortxua, da olakuak, baina hemen ez dagoen ez oitxurarik, zuk ikuste dozunean, igual, denda baten, plastikosko kortxo bat, edo roskasko tapoia, esango zinon, hau zera, kosinatzeko ardaua, baina ezin hartuko. Gaur egun ja, oitxura da. Egia da, honek, kortxoak, ez diana kortxoak, da poliuretanoskoak eroiek, hasiera jendea eskuak burura botatzen zituen, da esaten, horrek, ez du funtzionatuko, eta upategietan, eta gaur egun upategia dira beraiek, hortara doazenak asko, ez bada ondua, ez dakit ez, ardoat urtekoak, kriantzak eta olakoak, eta gero, eta roska etorriko da, roska etorriko da, baina nik esatutzu gehiago oitxuria, edo zuri zezotetan agatzen burura, zuk ikuste dozu, bi ardau, eta bat ikuste dozu, roskakin da bestia, roska barik, da ardauak espaitxuzu ezagutzen, gehiago hartuko zu bestia, beti kortxora jungo zen, roskora, baina. Hori da, eta azkenean nik pentsatu dut bai, potuekin, hori batzatzen da, kontzerbekin. Vitali, ni presiora juten ez. Egia da, nik ikusten badut, ardau bat, nahi dut esan, roskara lotuta dagoena. Eta 15 euro balio dizkiana, txarra ez da, hone izan behar du. Bai, baina, ziur nago hartuko zula bestile. Bestea, gehiago erakorreko izu. Prezio berdinean, gehiago erakorreko izu. Kortxuakin da ona, besteakin baino. Hori da. Baina, egia da, gero eta gehiago bari direla, olako
eta ja, komodoa da, eta oso hermetikoa dira, horre ez dago aizerik ez da sartzen, eta hori bai ez dio, ezer emango tapa horrek ardoari. Hor dagoen ardoa, ja, hor zerbait helduko da gehiago denboraren poderioz, baina kortxoa ez du izango, eta kortxoa bak eman nintzen dira. Bueno, errezeta pixka patria, saldu gizut. Salteatu ditut, baratxuri freskoak, kanpora. Hemen bi buelta beste berakatz atal batekin, gure otarrenskei, eta ero hemen. Bere ura botako dira. Ze ona. Eta hauek, hemen jungo dira egiten, baratxuri, hauekin, fresko hauekin batera. Jo, baina normalian izaten da, plater baten protagonista, izaten da sopa, eta gero goitik jartze dutasun horako, ogi kurruskari batzuk, edo urdaizpiko satitxo batzuk, baina hau da, betegarrixa edo goixen doiena, hori da plater nagusi, horrek ematen da. Ez dakidana goian, ero azpian jungo den, ero aldamenian jungo den, baina bai, dana bat da, dana bat da. Ointxe, jatetxe modernotan da, goimaeko jatetxetan, aukitzen dabe, ataratzen dabe plateria eta sakonian jartzetzue betegarrixa lehengo, eta gero olako katilu txikitxo baten atatzen sopia, eta gero zura hurrian botatzen da bolan. Bai, hori bertan botate dizute. Hori politxa da. Bueno, galdarraztatzeko, nik 10.000 aldiz txorien esan duen moduan, ospinik ez dio botatzen. Ez zai gustatzen ospina botatzea, ze bai, gehiago irikitzen da espadigu ospina botatzen, baina zaporea, nietzako zaporea ematen di. Orduan, ez dudan ez ospina zaporea nahi, nik ospina zaporea nahi dut, jobalankoan, entzalada baten. Berdelian. Holako ez. Lehen esan duzula ez, berdelia, baina arrautzien ez. Baina hemen ez. Orduan, arrautza freskoa baldin badira, normalean, bilduta geratuko da. Nik interneten eta ikusiot bidixo batzutan, jendiek itxen dago hemen sardeixka bat sartu, olako remolino antzerako batein, eta hor sartu arrautza hori. A ber, bai, nik teoria entzun baina... Eta geratzeko lan gorringua bilduta moruen, ez? Hori da teoria dagoela atzetik. Bai, ez dakit, nik ez diot zentzurik aurkitzen horri gauza batzuetan, bai, baina beste batzuetan hori botatzeana txurroak. Txurroak egiteko garaian olioa muitxu behar da, ze txurroa bestela leku berdina, ezin dituzu bota leku berdina, zu ebili beharko ziren. Orduan, ematen dizkiote bueltatzuk, gero txurroak ibiltzeko hor sartaginean bueltaka beraiak, eta zuk leku berdinetik jun mosten, eta muitzen dut. Baina hemen, nik neuk behintzat ez diote holan teoria horri. Eta ikusi izan dut, baina, eta hidu, jatetxe askotan egon da, geratzen zara beti holan, hone balio dit, honek ez, hone bai, honek ez, esperientziak emoten dizuna, ez? Zure bilduma txotxikisa itxen. Hori da. Bale, baino ditu dana, horrek, biarretza da, ze politxak eta dien. Bai, oso politxak. Ze politxak eta dien. Eta hoin gero, bueno, hau ez dakit nola ingo, zer ingo dugu, oinarrian jarriko diogu, ajo blanko pixkat. Bakitz horrek, hemen ingozu. Ez, hori beste gauza aterako zen, baina horren goti. Bai, hori politxa da. Kolore horrekin ja. Ero aldamenien, ez dakite... Nik ingorauen... Venga, bion artean. Nik ingorauen. Olako plater baten edo horrek txurixak daukogunak apurtxo bat sakonak dina soparako. Hor, holan. Eta oinarrixan ajo blankua, gero olako pare bat, arrautzia, zabaldu, dagorringuakin, puah! Bale, pua horrekin gatu nahiz. Horrek ja konbentzitu nau. Pua horrek konbentzitu nau. Bale. Ikusten duzu, aldarreztatzen duenko, normalean 3-4 minutu. Nahi izan ezkero beste zaila guain, ingen duen hemen Patrekin zuen egun baten ez, hartu katillo bat, film plastiko azpian jarri, olio pixka bat, arrautza hor kreskatu, eta ero hemen egosi. Horrekin lortzen duena bilduta egotea. Baina, gaur nik uste ja niko lan hartu ditugula bestekin. Bat, eta bi, eta arrautza freskoa badia ikusten duzu, ze politak atea zaizkigun. Orduan, hau atzera, atarako dut holako burduntzaldi bat, eta, forma ematen hasiko gara honi. Orduan eskenean hemen? Bai, horde ez, bertan. Venga. A ber, txoin hauken dukotzut. Ja. A ber. Potentea. Bai, inoz. Eta eskenien, nahi badugu likidu edo jarri, sopa bakarrik nahi badugu jan, hau ur gehiago botatziakin, bai. Listo. Urrakin da honekin jun jolasten, zan da oliba olioarekin. Ospina pixka gehiago geratu bota berko genion, baina bueno. Betxu horre dagoen platean koloria. Hau dana ondo pentsauta, Bai, egizan platera lanain jau ez da zertaka. Banekin, zerbait egon naiz pentsatzen lehen prestaketa itxan nahi nizen. Beste zerbaitetarako izango zen.
Eta orain... Bakitzu ze jarriko notzan niko nahi? Ze jarriko zazu? Solako olio pikante bat alan gaietik. Oliba oli hon batekin ez da nahikoa? Zukurosuna. Biteli. Zure platera da. Zer, ja, baina ja, txak. Ni bikotea berdin jaitxeit. Hau ingo nuke nik. Hau ingo nuke. Zuk ikusiko zu. Da gero ez lapurtzeko. Jendia izkakon ez gustatzen beste pikantia dau. Zuetako danietako. Estrategia da dana. Bai, baina, galdera, gauza bat. Etxean esaten dizutenean, zuk ikusiko zu, da bai ero bai. Hemen daukazue, gure otarreinskak, ajo blankoarekin eta arrautzarekin. Hori da, esaten nuen, seguro zua faltzeko, nahi dozuna. Bakaiaua? Ai, ez. Tortilla? Ai, ez. Oiezko bara? Ai, ez. Hostia. Bueno. Ez da inzaia. Apurtu arrautza. Holan, kamara ikusten. Porto, beldur gabe. Buah. Hau duzuna da, Geratu da, gero hor zurixa bakarrik, Buah. Ke pasada. Bueno, ba. Bueno, eta hemen kontraste daukagu, epela, hotza, ajo balanko ez dagoela hotza, oza, berua. Eskenean da, sapore, textura eta temperaturan kontrastia. Hau, biteli hona, gara, Ba, bai. Oso ona geratu da. Benetan baiet? Kombinazioa, arrautzak lehundu iten du gauzpin, eta bestia pixkatolan jaisten dio. Ne, azkenean da, naski bat itxen duzun morun, ba, betu. Eta ez da, ez da denbora asko igaro ez da. Bero horreze prestatu behar dit? Banik afaltzeko bebai oso nadan plater bat. Bai? Pizza. Bueno, ba ondo. Bueno, baina asaloriana, Ah! Wow, Beto! Lehengunien, donutzak zagarranak. Gaur pizza asaloriana. Ze izango da hurrengoa? Bota ingostaz etxorieneko despidua. Nik ez, ni oso guztia duten nart. Ez gartza datzut ez. Ze, horre die mitoak die, Patri, jendeari ezin kasuri. Ta, naiz eta hori ez, igual nahazketia pentsatzen jatzuen arrarua, benetan gozua geratzen dela. Orduan, asaloria ez da pizza bat normala inbidegula da gero asaloria bota bitzatloa tomatara gazta gainien. Da, horia dola asaloriez eina. Kontako zuzelan. Bai, ez, ez. Ez, ina dukagulako. Bi alde, a ver, errezeta hau klasikoa da. Jende asko kein du nik uste. Klasikoa, galdetu Napoli aldian. Glutenik eta ezin duena hartu ero, barazki jalentzako eta nik uste dut, a ver, ez da zerbait oso arraro. Ez du esango, soja saltza moduan etxean daukala jentea, baina, bueno, bate baino gehiago kein dagoela eta inoiz entzunda ere, bai. Eta gaur ikasiko duzu nola egiten den. Hoi da. Bota, Patri. Hasiko gara lehengo asaloria birrintzen. Eta hori nahaztuko emmental gazta birrinduekin eta arrautza batekin. Hori ingo bildu orako ore baten moruan eta 10 minutu laberatuko 200 gradutara. Tomatia, gazta, irugiarra, perretxikoak. Labera berriz eta errukula ostotxo batzuk eta oliba olio pikantia. Beraz, hori bada horian. Eta lehen gidoia irakurtzen abira da holanda esaten zen. Jo, hau, karbohidratorik ez dauenak jaten, argaltzeko erabiltzen den pizza bat. Bueno, a ber, horiak gaztara ematen dago, da gazta, eta gazta gehiago. Eta irugiarra, bai. Bai, argaltzeko ez dakit aproposa dan. Bueno, hau da asaloria. Eta nik indot asalorian laurden bat, horako robot batekin, eske prozesu erakustia bai, ez zaukan misterio handirik. Orduan bai. Eta testuria geratzen dago, batzuk deitzotzi, kolirrosa. Ero kuskusa, horrekin nirean da, asalorezko kuskusa. Kolirrosa entzu dut, pentsatu izena, bueno, ilegala izan biko zena. Orduan, bai, asalorian arroza. Orduan, ona botako txau, eta hau ingo unaztu, ba hori, arrautzakin, eta emmental gaztakin. Segatik emmental gazta, nik errestadanetan, erakurriot, emmental gazta erabiltzen dela. Orduan, ba, igual lehorra dalako. Nik behi esne bat erabiliko nahen, hori batzen duena eta ez dakit, ez du, ardian nuke erabiliko nik. Bai, eta adibidez, mozzarella, erabiltzen badozue, nik edez kasunetan, erabilikot bat birrindua datorrena. Bai. Ze bestiak da likido asko dauka, eta, ba, bueno, ezetasuna emangotza gure prestakizuna, ez? Eta kasunetan ez jaku interesatzen. Eta gero hemen nahi izan ezkero, hau, barazki jale egitea,
vegano esan dezagun, zain barazki jale, bueno, irugiarrak enduta, arrautza eta kastarekin barazki jale janolko lukete. Vegano nahi izan ezkero, hemen badago nasketa honi, hartu ur pixka bat, gero garbantzu irina bota, nasi, eta azkenean, eta gazta bota beharrean, botako genioke, botaldio, zaporero emateko olako garagar legami hori botatzen diogu, eta ondo ateratzen da baita, hori ja izango zen modu veganoan. Eta beste entzako izango zen, ore ezberdin bat azpian egiten dana, azalorea jateko beste modu bat, eta gainean pizza bati jartzen diozuen berdin-berdina. Zuen etxean pizzari botatzen diozuela urdai azpikoa, barrengorriak eta gaztaie eta olibak. Hemen da, azkenean, oinarri ezberdin bat egiten dugula, eta ez du lazetan izan behar betiko oinarri klasikoa. Pizza deitzen diogu, itxura batik, berez ez da izango zen, ez? Bai, eta gainera, gero horia, igual, jendiai alferra ematen dutza itxia legamiak jinda, altzatu inbar dala eta ez da izan. Hartzidura bidalako, igual denbora bidozulako apur bat itxoiteko, baina ikusten dozu hau, eske, izaten dara erresa. Eta gero betiko aitzakia, ez? Jende, eska saloriak usaile usten da betxean. Saloriak usaine uste du, etxian egiten baduzu egun baten txuleta, beraldameneko gantzakin eta txuleta der bat, plantxan bota, horrek botaten duen ke guztia, ze usaine goten da? Usaine gozu da. Eta txarra da saloria nola? Saloriak badauka igual nik uste dut usainak txarraua... Sufre puntu bat dauka, baina... Txarraua, zapori baino. Ja, fuertiagoa, baina txuletan usaina be, zapori aderragoa da usaina baino. Hori bai, baina, usainak bai itxen datu. Nik asaloriakin eta ikusi duten irakurri duten, truko batzuk usainak entzeko eta holan, jendeak itxen dauna da egosi, hau benetan, eta gero, ogimamia hartu, ospinetan busti, eta lapiko gainien utzi. Ez, hori, eta horrezei, lapikoaren gainean. Lapikoen tapien. Tapa, baina ez du ikutzen azpikoa. Ez. Horrek espiritualki, horreko sentsazio batzuk sartzen dizkio barrura, jente erotu inda. Horrek ez du balio ezertako. Nik esnea bai bota izan dut, entzun izan dut baita guri erakutsi ziguten, ospina bota alzaio, ura, egosten duzuen ura, ez tapa gainean ez duiken ezer. Ura, esnea bota, eta esneak eta zaporeik ez di emango, ospina bai emango dio puntu bat, baina esneak ez dio inungo zaporeik emango, eta bai botatzen duen usaina lehunduko duela. Baina hori, tapa gainean jartzea olako babeskapa miragarri bat. Ostakit, dana dalakoa, gure horia egin ja. Azal horia bakarrik, azal horia gazta eta arrautza. Odan olako tortillatxo batzuk edo, egingo ditugu eskuakin. Eta hau, honen gainean ontxe ezin da tomaterik eta gaztarik bota. Orduan hau lehengo labian sartu biau gure horia itxeko. Nik ingo ditut holan bi... mokadutxo baterako, holan bi jateko, apurtxo bat. Artizabak, eskukin. Hori da, saiatuko nazo formi emoten holan borobila. Eta, ontxe ingo txorieneko truko magikua. Bakitzu zein dan? Txone, pingan iotik esaten zizi. Beitu, hemen txalo bat itxen dozu hemen. Bai. Eta segitxuen agertzen da, baina, labien egon dana 10 minutu, berreun gradutara. Esaten nahi dira, orduan txaloin bar dugu bainez. Bai. Eskua zikin eskozo, ber. Oso ondo. Hei! Hola! Ona! Joder, es que geretoko da super ondo, edizioan. Bueno, honedi gure azalore pizzan oinarrixak, ez? Ikuste duzu ja laberatzen dozunean da hotza geratzen dienien, holan geratzen die. Eta hauin, Taloa ematen dute, Bai, ez da? Oin izango zen pizza normal bat, ez? Gainekoa jartzia. Hori da, da orduan, Batia, nahi izan bestela bexamel batekin, ero esne gaina, eskenean, pizza bat etxean ingo zinun bezala. Hor, usainan egiteko hor, Bartzelonan egon da oin egin zen olako kompetizio bat. Sukaldari bat, inteligentzia artifizialan kontrako olako robot baten kontra ero inzuten, ez? Froga bat. Eta sartua zaio, ez, katxarro horri, ero robot ordenagailu, ero programa horri, nola egin hau usain gabe. Baina kontua da, pizza bat inzuten, eta zan robot hau, ero gailu hau... Bai da, hori da, ChatGPT deitzen den teknologia berri bat, eta orduan horra izartzatzazu. Emon, pizza honenan erresetia da. Inzaben, hori jarraitzu, eta gero pertsona batekin jako erresetia jarraitzu. Eta bixen artean, zein egongo zan hobe.
Bai, baina horri izan, gero, ez persona batek inin, zaben, ez? Esan txapelketia, izan Hori, zen batek egin eta bestia... inteligentzia artifizialan eta pertsonan arteko... Pertsoniak iraz izan. Hor ni ere, nahi dut esan, parametro asko daude janari batean, ez da bakarrik, errezeta berai, zuk olako programa bat izartzen dizkiozu, ez? Ze sabore dijoazten ondo beste saboreekin, ez? Ze neurri, eta hori, nahiz da perfecto jarri, katxarro horrek, gailu horrek ez daki, zuk hartzen duzunean urdai azpikoan nola dagoen onduta, ze usain botatzen duen. Baina berak badaki, ze informazio pila bat jaso dau internetetik, Bai, baina gero ekartzen diotenean produktua hemen, ekarri diote, berak eskatu du, nahi dut 7 hilabeteko gazta bat ondua, nahi dut, hau. Baina berak momentuen ezin du ikusi. Robota da mutil. Borregatik. Baina orduan ezin du, hor parametro batzu dauz berari ies egiten diotenak. Bai, ezin dituela jakin, orduan hor... Hor izan zen bere garean, famatu izan zen, holako esake partida bat, ez da, Kasparoven kontra, honoen kontra, holako ordenagailu hiper garaia hortan gaina izan zen, eta ez da, irabazi ez zion, ez da, orduak eta orduak intzituzten, ero, eta azkenen ez da, irabazi zion, ero, banak edatu ziren, holako bat, hor jokaldi pila da analizatu eta holako robot batek errexau daka, baina hemen ja beste faktore batzu dauden nik uste. Hemen beste faktore bat hau, eta behitxu igual, berri zein gotau? Bai. Ez tozko balixo. Hau labara sartu bida. Beste 5 minutu, 200 gradu, eta segitxun gatoz. Bueno. Eta usainik ez daukagu, eta ez da broma, Ez, igurtzi dugu ogi pusketa bat. Txapela ogi pusketa moduan, buruan jarri ogi pusketa bat. Bai, txistu egon gara jotzen da. Bueno. Errukula osto batzuekin hori ja. Bai, da. Pikante apurtxo batekin be bai. Bai, fitu. Honi bai etortzen da zaiola ondo, pikante puntu bat. Guk hemen, hori jatetxe italiarretan da, normalean. Beti olako poto bat urbiluko izuete, pipermin bat barruan daukana. Bai, eta guraiza batzuk pasako zozo. Zein? Guraiza batzuk? Baita. Artazixak, guraizeak. Ero labanakin hobeto. Hementxe dauz. Behitxu, errukula ostotxo batzuko lan. Bai. Gainetik. Behitxu, entzala da ona, Bai, hemen plater bakarra. Eta? Afaltzeko. Gure oliba olio. Pikante honi, gabizatekin ataratzen oliba olio honei, Bai, baduzka guztatzuko ralbakanak eta hori, baina gu pikante zalea gara. Bai, beti. Bueno, hau da, gure asadore pizza. Patri, ina duguna da txiste bat kontatu, horrela hau pixkat oztu da. Nahi dut esan ez erretzeko, berriro. Txiste bat bakizu? Nik, pilo. Konta hau? Hau, zer da? Zein da Euskal Herriko hartzarik ederrena? Hartz? El oso polita. Barkatu. Bueno, mi gaina erretzea nahi hau, de garre. Ai, ez dakiz egatik kontu. Izan da, gauzak momentuan etortzen diena horre bote inberdie, Patri. Bai, ziur zauz danak. Ni damutu ez da bizitzontan damutu behar. Bueno, egin ez dituzun gauzetaz damutu behar da. Indakoetaz, urrengo batekin rekalkulando. Oso ondo. Bueno, gure esatixa? Ono. Oso. Ni benetan gustatzen pila da. Benetan baiet. Beraz, baukigun zagarrezko donutzak. Eta zer hori pizza, t-shirt, etorri da ikusiko zuzen sorpresa. Eta gainera, oso polita.